lehenengo eskerrak etorri zareten guztiei, eta iritsi da. 50 urte pasata gero iritsi da Landagriren 50. urte hurrena. Bide luzea, bide gogorra, baino, ikusten danez, denon artean, posible egin duguna. Hasieran, eskerrak eman nahi genuke ikastola posible egin dutenei, ikastolako sortzaileei, batez ere gurasoei, egin zutelako kriston apostua. Egin zuten izugarrizko ahalegina, bai ahalegin ekonomikoa, bai lanez, personalki lana egin behar izan zuten, egin zuten kriston apostu ideologikoa, eta baita ere pedagogikoa. Dana berria izan zen, eta orain arte iraundu du, eta pensatzen dugu, beste 50 urte ere, egingo ditugula, edo egingo ditula ikastolak, ikastolak espero dugu egingo ditula. Pentsatzen dugu, 50 urte horren honetan oso aproposa dela, lanean ibili diren guztiei, omenaldi txiki bat, xume bat egiteko. Eta eskerrak eman nahiko genituzke baita ere, programak eta guztia aurrera eraman dutenei, eta posible egin duten hau dana egitarago aurrera ateratzea. Horien artean, nahi nuke aipatu Aitor Lasa, musika egin duelako, eta Zigor Iriondo letra, abestiaren letra. Baita ere, oso urruti egon arren, Eskoziatik eta jotak lanean ibili dana, alaznea, Amadozi, baita ere eskerrak eman, zer eta ikusten danez, hemendikan zoratu inomen dugu, zenbait zuzenketa eginez, lana emanez, eta baita ere, logotipa egin duenari, Maria Martinik, bere aleginatik, eta bere lan aproposa, eta baita ere parte hartu duten guztiei. Bestalde, ezin ahaztu, ofizialki eskerrak eman beharko dizkigu alderdi batetik udalari, eman duen laguntzagatikan, eta baita ere, udalean lanean egintzen da euskera zerbitzuan Iñaki Arrutiri, askota ez da aipatzen, baina azpian eta atzetikan jotak lanean ere ibiltzen da. Beste izen asko ere esan beharko genituzke, ez ditugu esaten, eta hala ere, eskerrak eman behar zaizkie guzti horiei. Egitaragoa gero zabalduko zaizue eta ikusiko duzue, ekitaldi desberdina daudela, saiatu geha egitarago horretan programa egitea umeentzat, gazteentzat, helduentzat, zarontzat. Denentzat egitea, denentzatik handago, antzerkia daude, dantza, musika, jokuak nentzat, eta baita ere olimpiada daude. Eta olimpiadak aipatzen dudanez, gauza bat, partaidetza behar da. Olimpiadak ezin dira horrela atea, partaidek ez balima daude, eta hondikan partaideak dirudienez, udararen najea dituzte gainean, eta hondikan ez dituzte kendu horiek, eta ez daude animatuta olimpiadan parte hartzea. Asik mesedez, hondikan eskatzen zaizue, deia zabaltzea eta animatzea, parte hartzea oso importantea da. Zer gehiago? Ni gauz gehiago ez dituzke ikatuko, eta bakarrik ikatuko dituzke emitikan. Ni berriro, eskerrak eman behar direla parte hartu duten guztiei, zer lan asko egiten ari dira, lan ordu asko pasa dituzte, eta oaindikan pasatu beharko direnak, baino berriro diot, eskerra handiena eman behar zaizkiela ikastola sortu zutenei. Hemendikan, baindara, 50 urte egin zuten lana benetan izan zen izugarria. Oaindikan ez naiz ideia egiten momentu honetan zenba lana egin zuten, zen eta orain, ez zen ia posible izan. Eta berriro diote, mila esker sortzailei, bestela ez ginen hemen da. Eta festetan, ekitaldietan, parte hartu eta gozatu. Nire alderdikan, besterik ez. Erakusketa bat antolatuta dagoela, eta erakusketak iraungo du iraiak 19-tikan, urriak bat arte. Arratzaldero irikita egongo da, eta larun bat eta... Horako ez da, ikusteko?
txotokaz, eta larun batean ere irikita egongo da. Gero, iraiak 19 bestalde, bostetan, ikastolaren eraikinen ibilbidea. Nu sortu zen, ze eraikinetan hasi ziren klaseak ematen, eta ibilbide nahiko luzea da, ez? Diptikoaren antzekaldean dago mapa, orduan joku moduan antolatu dugu egiten denean ibilbide horretan, daude eraikin guztiak, Landaberri pasadan 11 eraikinetatik, orduan izango litzateke identifikatzea zein nan zein, ez? Orduan kronologikoki jarrita daude, eta egingo dan txango hortan parte hartuz egin daiteke, edo bakoitzak lasarten kokatzere batzuentzako sorpresa diren lekuak egongo dira, gaur egun ez daudenak. Orduan, politxe izango da. Ibilbidera nahi basu ekarri beha eta jolastuko da, deno? Gero, Seitarritan erakusketa zabalduko da, udaletxeko mertero aretoan, eta zenbait lan, argazki, eta beste zenbait traste ikusteko aukera izan duzu, garai baten erabiltzen ziren liburuak eta egindako eskulanak, eta aukera edukiko duzu. Ideiak 20, goitzeko 10etan, porrotxekin bihurrikeriak garaiko etxean, gaztetxoentzat. Ideiak 21, petxakutxa solasaldiak, Aben tabernan. Ideiak 22, hartzaldeko seketan hitzaldia, Lasarte horieko gurasoak, bi bazuek, Kikea Monarizen eskutik, mirentsuenean izango da. Ideiak 23, 10etan, berso berriak Landaberrin ibiliek jarriak, gure ikasle horiak izango direla, kulturetxean. Irakasleren bat, baita ere. Ideiak 24, ibilaldia ikastolako eraikinak gogoratuz, Andre Joakinanean hasita. Lehen hasiera baten nintzen, baina ja osatuago eta usurbilaino ere gerturatuko gara. 11etan okendon aurjolasak, 12 kantu jira txikia, xumelakoekin, 5etan magia ikuskizuna, Eriz maguarekin okendon, eta gaueko 10etan rock kontzertua okendon, gaztetxoetan. Eta gutako ja ez dut izango ani. Ideiak 25, 10etan olimpiadak, imatu. 12etan poteoa txarangarekin, eta hortikan aurrea, bozka mateko eskubidea nahi duenak edo badauka denbora, asik ez dago ez txikia, ez parte hartzeko olimpiadetan. Eben gauza bat iguala ipatzeko olimpiadak izena eta danako Rioko ikusi dugunean iguala igera zerbait imaginatzen oso kompetitiboa eta joku moduan ere izango da. Orduan taldeka nolabait kuadrilean edo kursokoekin antolatu taldetxo bat, eta da goiza ondo pasatzea. Inork ez du munduko rekorrik buskatu behar, ez hankarik ez ezer da, ondo pasatzeko goiz bat, bale? Orduan, animatu egia esan, talde oso gutxi animatu eta pena litzateke sortu dun giroarekin eta egin lanarekin ez ateratzea, bai? Eta hori, komentatu gana, pentsatu ze plana dan, poteo txarangaretikan handikan etortzen da, bai? Olimpiada bukatu eta enpalmatzen da horrekin, orduan ondo pasatzeko gauza bada, ez da kompetitiboa nola bai. Ideiak 26an, kui kontalaria mirentsuenean, Beatriz Tegikabalen gidaritzapean, beraiek kontatuko dute, eta baita ere beste ikasle batzuk eta gurasoak dira kuinak kontatzen. Iraiak 27, ikasle horien bisita baino kirolariak izango dira, kirolari batzuen bisita izango dugu. Iraiak 28 ikuskizuna, Biorin Magikoa kulturetxean, baita ere parteideak ikasle horiak izango dira, beste batzuk ere, baina horien artean ikasle horiak. Ideiak 29, bostetarritan argazki eta eskulan erakusketak irekita jarraitzen dugu atun, larun bata eta bukatzen ari da, eta ideiak 30, antzerkia kulturetxean, antzesleak dirudienez baita ere ikasle horiak izango dira, eta hemen Lasartean tradizio handiko taldea dago, orduan badakizu ikuskizuna ikusteko nuko izango. Eta aurriak bat, 12an, Lasarte horieko udal musika eskolako trikitilariak, Landaberri deibatzen hasita, emanaldi bat, eta gero ordubitan Bazkaria, Michelina, menua aldiran zehaztuka dago, baina goizua izan. Eta horra ipatzeko baita ere, 12an, hemen ez dakiko alde honetan bestean,
abesteren koreografio bat grabatuko dela baita ere, ez? Bai, irailaren 26an koreografia grabatuko da Ziurrenik trinketean, koreografia hori, grabazio hori sarean jarriko da, denok ikas dezagun, eta urriaren batean hemen grabatuko dugu, nahi duenak, eta gero izango da bideo bat prestatzen nahi gea, bai txupinazoarekin, eta hor ere sartzeko. Orduan, norbaitek dantzarako gogoa baldin badauka, etorri. Eta gero igual aipatu, eginkizunak kulturitxan izango diren horiek, egun berean eta ikuskizunan aurretik, antxe bertan egongo dira sarrera, kontrolatu egin behar direlako. Aforo kontua dela eta kontrolatu egin behar da, orduan bertan doain izango dira, baina hartu behar da, txartela. Ordu bete lehenago edo egongo geha, ordu dutan leheno, antxe egongo geha. Galderarik edo...